makroepaiketen urtea izango dela erabaki du. Berdin zaio Euskal Herrian zabaldu den giro politikoaren horrelako erabaki bat ez badator. Berdin zaio gure herriko gehiengo politikoak, sozialak eta sindikalak erabaki horren aurkako lekukotasuna eman badu ere. Estatu espainolak ez du gatazkaren konponbide demokratikorik nahi. Eta hori argi ikusi daiteke. Datorren urritik aurrera, Madrilgo Entzutegi Nazionalera joan beharko dugun 56 lagunek ez dugu delitu politikorik egin. Baina 500 urtetik gorako kartzela zigorra eskatzen digute. Urte hauetan, epaituak izango garen 56 lagunok egin dugun gauza bakarra lan politikoa izan da. Euskal Herriaren independentzia eta sozialismoaren alde borrokatzea izan da. Horretan datza gure delitu bakarra. Dirudienez, kartzelak hustutzeko garaia iritsi denean, gobernu espainolak kontrako bidea hartu nahi du. Alegia, kartzelak betetzen segitzearena. Eta horretan jarraituko du, erabaki antidemokratiko horiek gelditzeko euskal gizarteak hartu behar den konpromiso irmoa erakusten ez duen bitartean. Izan ere, asko da jokoan dagoena. Euskaldunon oinarrizko eskubide zibil eta politikoak baitira suntsitu nahi dituztenak. Gure herrian, demokrazia bera zalantzan jarriaz. Eta argi esan behar dugu. Gure herrian ez dago eszenatoki demokratikorik. Gure eskubide sozial eta politiko guztiak Euskal Herritar orok bermaturik ez dituzten bitartean. Eta nola ez, Euskal preso eta iheslari politiko guztiak etxeratu ez diren bitartean. Etak borroka armatuari amaiera eman zion, baina martxan jarri nahi diren epaiketa hauek argi erakusten dute Euskal Herrian ez dagoela bakerik, ez justiziarik. Horregatik, guztiarengatik, dei egiten diogu Euskal eragile politiko, sozial, sindikal eta instituzio guztiei epaiketa politiko hauen aurrean erantzun sozial sendoa eta argia bideratu dezaten. Gure herrian zabaldu den egoera politiko berrian, eman beharreko erantzunak zabala, irekia, plurala izan behar du. Ezinbestean, desobedientea, intsumisoa eta errebeldea. Bi hitzetan esan da, herri erantzuna da aldarrikatzen duguna. Zorionez, erantzun mota hori indartzen hasi da Euskal Herrian. Donostian bertan, joan den martxoan horren lekuko izan ginen, bulebarrean antolatu zen askegunearekin. Geroztik, herriz herri, harriz harri, urratsez urrats, gaurko kasuan tantaz tanta, herri harresia osatzen hasiak gara. Lan horretan, funtsezko betekizuna erakutsi du eleak mugimenduak. Eta nola ez, ederra izan da, herriz herri Euskal Herritarrek emaniko erantzuna. Nafarroa da horren azken lekukoa. Euskal Herri osoko 56 herritakoak gara, epaiketa ezberdinetan zigortu eta kartzelaratu nahi gaituztenak. Zabaldu dezagun beraz, herri harresia 56 herri horietara. Bizkaira, Arabara, Nafarroara, Gipuzkoara eta Ipar Euskal Herrira. Euskal Herri osoa laranjaz jantzi behar dugu. Euskal Herria desobedientez bete behar dugu. Euskal Herria intsumituz bete behar dugu. Gu horretarako prest gaude, baina zuen laguntza behar dugu. Badago nahiko indar, badago nahiko gogo. Sinistea da falta zeguna. Sinisten badugu, egingo dugu. Gure herrian libre izan nahi dugu. Gure herria libre nahi dugu. Horregatik diogu, epaiketa politikorik ez. Besterik gabe ozen aldarrikatu dezakon, gora Euskal Herria askatuta. Gora Euskal Herria sozialista. Gora Euskal Herria feminista. Gora Euskal Herria euskalduna. Eta nola ez, gora Euskal Herria librea.